Zenauen ezin dutela txalorik eingo. Hori, gaixo. Ia ba, itxoin, Gabon denoi. Ondo etorri Gaztea maketa lehiaketaren 31. ediziora. 31, azkar esaten da. Baina, bai, egia da, 3 hamarkada daramatzagu, euskal artistak, euskal talde berriak ezagutzen eta ezagutara ematen, eta horrek ere merezi du txalo bat, ez da? Venga, txalo batzu, Gasteiz! Kosta zaigu, baina bueltatu gara Gasteizera. Ez da lehen aldia, Gasteizen ari garela, duela 30 urte izan zen azkena, hori ere egia da, 2. edizioa izan zen Gasteizen Elefante Blanco aretoan, batek agian ezagutuko du, eta bertan orduan Sorotan Belek irabazi zuen. Beraz, imaginatu, pixka bat aldatu da kontua. Eskerrik asko publikoari, hementxe zaudeten guztioi, mila esker etortzeagatik, gerturatzeagatik, baita finalistei ere, hementxe laizter izango ditugu 4 finalista, baina, badakit finalisten gertuko asko zaudetela, lagunak, familia, euren hobe beharrez izango dugu, zuen maitasuna eta zuen berotasuna beharko dute. Beraz, mesedez, txaloak eta dantza eta ozen oiukatu eta defenditu zuen finalista, Aber nola idea zuen? Hori. Ondo, oso ondo, Uste nauen 2. aldi bat egin beharko neukela, baina ez, oso ondo. Hau bai, publikoari eskerrak eman da, eta badakit oraindik badala jendia etorriko dela, baina oso ondo, lehendabiziko aldia gainera Gasteizko Jimmy Jazzen, haupa Jimmy Jazz, eskerrik asko. Horrelako txoko bat eskaintzagatik, Gasteiz nahiko hotza da, Siberia Gasteiz, zehozagatik dituko diote, kriston hotza pasatzen ari gara kalean, eta hementxe goxotasuna ere sentitzen dugu. Eta goxotasun hori eta berotasun hori ere transmititu nahi diegu Gazteako YouTubeko kanalean ikusten eta entzuten ari zareten guztioi, Eskerrik asko hortxe egoteagatik, sofan goxo-goxo gongo zarete zuek, baina, eskerrik asko zuei ere. Hementxe dana prest dugu, 4 finalistak ere prest ditugu, imaginatzen dut hortxe dauz, balkoitxoan eta pixkat urduritxo. Eta gogoratuko dugu taldeak taularatzaren ordena zein den, hau ere garrantzitsua delako. Lehendabizikoa taula gainera igotzen, txirrik izango da, 2. Txopet, 3. Xander, eta azkena Itaka. Entzuleen, saria jaso duena. Itakerrak hemen daude, aurten ere 3 sari banatuko ditugu, lehendabizikoan sorpresarik ez, esan dugu, entzuleen saria jasoko du gaur Itakak, 2500 euroko saria, gazte bizitza saria, zorionak Itakari, publikoak alaxe aukeratu du, eta metxe dago, publiko hori. Arrobia saria gogoratu iazko berritasuna izan zela, Oso Polita disketxaren eskutik emango dugu sari hori, Oso Polita disketxarekin batera, 4 kantuz osatutako EPA grabatu ahal izango du irabazleak. Ez da sari, bromatako saria, Eta sari nagusia, epaimaiak aukeratuko du, sari nagusia hau 5.000 euroko saria, oso ondo. Eta epaimaia aipatuta, hortxe gure balkoian, zona BIP esango dugu, edo zonalde BIP horretan, Izaro Andres, Julen Idigoraz, eta Lore Argarate gure debutantea, Haupa irukote. Epa, entzuten da? Eskatzen zuten, Izaro. Ez. Beste mikrofono. Piztu dut. Hortxe, Izaro. Gabon, ongi etorri irukote. Oso pozik gauz ekiz esan, Oso gogotxu, entzuteko gaur pasauko dana eta ikusteko. Eta pozik etorri zarielako zuek bai haurek babestera. Eta etorri gara berdez jantzita girurok. Esan dut Grim Capitalengatik edo izango zala, baina ez dantza, bai. Lore Argarate, zure lehendabiziko aldia da, epaimaikide bezala. Bai, ala. Zer moduz moldatu zara? Azteko, hauek biekin oso gustora, goneiz orduan oso lan errexea izan da, eta gero proposamenekin ere, batzuekin oso pixkat harrituta, orduan horrekin ikustot gaur ikusiko dela ere proposamen berriak daudela, eta horrek ustut urdurita dana jartzen gaituela, eta, ia zelan di joan, ze gaurko egun ere berezia da, zuzenekoa ikusten dalako, orduan, oso gogotxu gaude ikusteko zelan moldatzen diren hortxe, baltzan.
Izaro, hori ere garrantzitsua da, ezta? Zuzenekoa oso importantea da, zuk ja baduzu esperientzia pixkat, epaimaikide bezala. Bai, eta gainera nik uste badiela denbora zailak, ez? Ze jende askori, gazte askori harrapagotze justo sortzeko prozesu hortan pandemiak, eta ezin izen da inoiz probatu oholtza. Orduen batzuntzako badakit gaur lehenengo aldia dela hemen oholtza baten joko da biena, eta hori beguretzat oso magikoa da, ez? Estreinuak ikustea. Julen, zu ere debutantea ez, ja, esperientzia duna zara. Nola ikusi duzu aurtengo edizioa? Lehenko komentatu genuen, oso pozik egon dela, pixkat gurea sentitzen dugu final azkenean, hautaketa prozesu hori bizi izan dugulako eta horri bile garelako, baina komentatu genuen oso pozik gaudela finaleko argazkiarekin eta janeko asebeteta gaudela dugun finalista talde honekin eta ez dakit, momentuz itxura hona du honek. Soinu aldetik, estilo aldetik, proposamen desberdinak izango ditugu hemen txaholtza gainean eta hori ere eskertzekoa da. Eta Izaro, zuk esandakoa, batzundako lehendabiziko aldia izango da holtza gainean, taula gainean. Orduan, guretzako ere ohorea da horren lekuko izatea, ezta? Beraz, txaloak finalista hauei merezi dutelako eta parte hartzaile guztiei benetan asko izan zaretelako eta eskertzekoa da beste behin 30. edizioan ere parte hartzaileak izatea. Isilduko naiz, nahikoa da. Oraintxe laizter iritsiko da Txirrit, ez dator bakarrik gainera, binak atorriko dira, eta berarekin utziko zaituztet lehendabiziko finalista Txirrit. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ni Txirrit naiz, eta gaur Txirrit baino izango gara Txirritak, bi gatoz, Hondarribitik, hemen daukat ondoan Akto Mesie laguntzeko kontroletan, eta besterik gabe, hasiko gara jotzen. Maiok, Akto. Ega, muitu pixka, dotzaiten dota. Ba! Bozkailua irekitaje honentzat ez dago ezer, probatu berriro estoia jetzi ez Rodinger, saiatu ezkero miau entzuten dela diote, baina zaitzateran gainatu barruan eta zaude, eta pantailan bera scroll begira beste meme bat, dopamina ramazkatzen ordu bat igaro da, dutxatuta jantzi atera zaitez pasiatzera, bizitza ezin da izan bakarrik hila ez egotea. Ba! Ba! Amuentu pixka bizikari oie. Bizitza ezin da izan bakarrik hila ez egotea, bizitza ezin da izan bakarrik hila ez egotea, bizitza ezin da izan bakarrik hila ez egotea, eta sofan botatari hotzari zoitea. Bozkailua irekitaje honentzat ez dago ez, probatu berriro listoia igo ez Rodinger, iztatan Netflix Ramon Rikartean zerekin txiplenare atzerate, zaiatezaren arren ziklo goibelonen baitan harrapatuta zaude, gainantaztu amore bat ere baiara grisotan, eta guztia izango lan egin irentxi bizira, badan kostarterik loian segizazu arraune, bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea. Ba! Ba! Bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea, bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea, bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea, eta sofan bota eta eriotzari itxoitea. Eurra! Zero, bizortzi, zero. Berriz ere. Bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea, bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea, bizitza ezin da izan bakarrik hilda ez egotea, eta sofan bota eta eriotzari itxoitea. Eskerrik asko gaztei. Berotu behar dugu. Egualdi hotzau berotu beharko dugu. Hori zen Rodinger, hurrengo abestia Kardaberak izena du,
Hondarbian oinarrituta dago letra, baina egia esan gaur egun turismoaren, alokairuen eta barren egoera daukagun egoerarekin Euskal Herriko dozein herritako balio du. Maiok, mesie. Egurra! Kardabera! Zuetza! Ei! Domestik kontroleta. Jaizki berdakarean ziraunak erbiludea Baserriatetik gritean por fiestak BMW-ak Aizkolak eta zugeak ez dira alferriko Aurrera penugari demokrazia autotunea Tabernak jatetxeak hotelak gastrotekak Parke tematiko bat arantzare autoa zena Kaixo egunon, kalimotxo bat bi zerbeza Lo siento chaval, pero es que aquí no se habla euskera Gaztiak ezin beti bogan Itxurak honen brankan buruz beti ondora Bizitoki bat topatu ezinik auzoan Errapatxala iluna da geroa Itxeki gaztiak guazen beti bogan Itxurak honen brankan buruz beti ondora Bizitoki bat topatu ezinik auzoan Errapatxala iluna da geroa Horran taberna bizu turistiko artea Desitxuratzen dira txol gure kalea Garrotz gure herria traba utxakera Ostan aztian azten diren kardabera Borroko goian izarra, rekonduan lizarra Tabera darretik zintzilik migrante afrikan Eriotzulo bat itxasadarra, ezin zerkatu non dira gabarra Goizu zizion ibizatean, dioñazkian zapatzen dugun ondarra Itxasoa daño dago, zaldun borda gainera Zaitut maiterago udan honek zozak baino Hondarri itxaser turistaren okorkabi Postal guztien azpitik maite zaitut nik oraine Itxeki gaztiak guazen beti bogan Itxurak honen branka buruz beti ondora Bizitoki bat topatu ezinik auzoan Ederra fatxada iluna da geroa Horran taberna bizu turistiko artean Desitxuratzen dira txol gure kalea Garrotz gure herrian traba utxakera Postal azpian azten diren kardabera Garautako mesie, garriko jendia Xarauki, rillak hemen gaudeta Asko, galobatako mesieri, kontroleta Haupa gaztiak Eta gaztiak Guain ertzia Urrengoa pixka bat azaiagoa, segundo bat Egia da, oraindik ez dugu atera Hemendik ez dira autoak entzuten. Atentzio altuko kablean, solarreak dituzu lekuko bakar.
urrats bat nahikoa da, eta zuk ertzera igota begiratzen diozu munduari. Ertzera igota jo nabarra begiratzen, egunak badoa zaraztorik utzi gabe, azurduaren jokoara liluran mirabe, galderaztan oragoaz baizik eta noizate, ertzera igota jo nabarra begiratzen, azurduaren jokoara liluraren mirabe, galderaztan oragoaz baizik eta noizarte. Esker Gasteiz. Bueno, urrengo kantua agian ezagutuko duzue batzuek, auzia izena du eta pues, gehien mugitu dena da, maketa lehiaketan asunto honekin. Bueno, maio. Venga, Gasteiz! Moitu! Bat, bi, hiru, lau! Ikiztera betikare guztiarekin batera, alarmak ez du jota beranduzkoaz lanera. Zombi bat txamatu beste simur bat maindirean, izpilu beltzaren isladan zure miseria. Gosaltzeko astirik ez diren txibestek kafe bat, zabinak kafetxerorik gabetxeko eskaiera. Zakurrak hortentxiak betiko putakumeak, beste egun eder bat trumaren simulazioa. Kotxea arrankatu eta ilarara zuzenean, irratitik bakea eta gerra prezio berea. Autolaguntza mezuan munduaren amaiera, egintzazu irrifak gaur egun. Zeroan ez dago deirik loian bada lorerik, bizitzak merezi gura bestu nahi nukenik. Zinez ederra dela iria hemen goitik, txainezko bako juka mundi bengo saltoekin. Arnazteko astirik ez diren txibeste kafe bat, airrifarra galdu gabe utzi zortzi orduztanean. Asantzuren minak errutinak antxietatea, beldu idazu eskutik dena lertzen den bitartean. Lehiatura egota jona barbentzari begira, konduratu orduko beste egun eder bat joan da. Etxetik lanera, lanetik etxera buklean, iesidoa bizitza, jarregun handia izanen da. Zeroan ez dago deirik loian bada lorerik, bizitzak merezi dura bestu nahi nukenik. Zinez ederra dela iria hemen goitik, txainezko bako juka muti bengo saltoekin.
zeroan ez dago deirik loian bada lorerik. Bizitzak merezi dula bestu nahi nukenik. Zinez ederra dela irigamen goitik. Oinezko bako juka mutil bengo saltoekin. Eskerrik asko Gasteiz. Vale, a ver. Bueno, bat gelditzen zaigu, baina bukatu baino lehen, ezin dugu bukatu eskerrak eman gabe, epaimahaiari hemen jotzeko aukera emateagatik, duela hilabete batzuk musika sortzen hasi ginean ezingo nuke pentsatu hemen egotea gaurko egunakin. Eta bueno, baita ere etorri zaten guztioi, bai lanteikoak, lagunak, familiarrak, etxetik ikusten nahi zatenak, bereziki musu bat mireneri, prozesu guztian musika guztia aguantatu dulako, eta, bueno, gaur ezin da hemen egon, beraz musu bat. Eta, bueno, azkeneko kanta... Oraindik ez daten. Distopia izena du. Hori, igual mundua bukatuko da, baina orain hemen gaude eta gantza pixkat egin dezakegu. Zake, venga ba, badago metaleroren bat? Ba. Metalerua, Audi reggaetoia, Zentza! Lehendakariak dio dena pikutara doa, kurtzen dira poloa, zutan dira basoa, azkar bizigera mundu eri baten altzoan, lanean txagutuz geratzen zaigun denbora zindu ezurra, belgarren kontra bizi-bizi, zakurrek ez ulertzeko moduan bat iru bat, bikoskegin, badizuten ere ez duk ez etxin, total hemendikan inorreztateko bizirik. Guerra nuklear bat, invasioan entomi, kremlik bandori menos da, deskonfian puña gobernu kandida bat, estazio mandaban kremlikan entzuri. Ondo aukeratu hilko zaituen pozoia, besterik ez duzuten amango panteoia, loiak iretsiko gaitu kardaberek ez baloia, ez asko geratzen bukatzen zaigu denbora. Venga, Gasteiz! Bera. Dira oaztoa, egera, onderi baten altzoan, lanean xagutuz geratzen zegoen denbora. Txalekuko zorua da bilota odola bafle eta tikten korea eta reggaetoia aski triste bizigera. Onderi baten altzoan, nire zain daukago erio, zorroztu du bere arpoia. Txirritx! Hola! Bai! Ei! Hola, bai! Haupa Txirritx, akto mesiere, bai, Haupa zuek zorionak. Zure logelatik, ez dakit hormak puskatu bian, eta bapaten Jimmy jazen zaz. Baina nola hartu mikrofonoa, badazpada ere. Ze modu sentitu zara? Nik oso ondo ikusi zaitut, Oso urduri, baina, bueno. Lehen da biziko aldia Indugu inbar genuna, bai, lehen biziko aldia zen holtza bat. Eta ondo sentitu zara?
gustora. Bai, gustora. Esan dugu, zure bakarkako proiektua dela, baina gaur ez zara bakarrik etorri. Eskerrak, hemen daukat ondoan akto mesi laguna, azkeneko 2 asteetan dena egin du hemen ni gaur egoteko, lagundu dit baseak pixkatu beto nazten, kontzertua prestatzen, bai. Eta alaxe irudikatzen duzu urrengo kontzerturen bat, etorkizuneko kontzertua, edo nola irudikatzen duzu? Bueno, etortzen badira, kaso pixka bat landuago bandarekin, gitarraren bat, edo... Bueno, gainera, bukaeran, ez nomen, espero, estilo hori, estilo jebilongo hori reggaetoiarekin dena naztuta, estiloek ez dute mugarik. Gustatzen zaigun hastia. Jendeare gustora egonda, ez da? Edo zer? Irukote, zuek nola ikusi duzu Txirrit? Jazta. Ba, oso ondo. Guretzako kriston emozionantea da ikustie, ez? Hainbeste jende pasatuta gero, ja ikustia alako baten zuzenien arpegia jarri, ez? Bueno, bideoan jarri hotzago, baina hemen ikusi ja gorpuztuta, lehenengo aldia boltza baten, azpimarratu behar da, kriston saia da. Eitea salto hau gainera publiko honekin. Eta holan, esan dozu fizikaria zarela? Gubiok be bai. Ostras, hiru fizikari... Badira bilozu hemen, lantegitik etorri dira. Txarau fizikariak hor. Esango dugu, fizikan doktoretza egiten ari zara. Bai, bukatzen. Bukatzen, doktoretza bukatzen. Eta... Horrendikan ez txalo egin. Guk amore eman gendon. Eta hau uste da, B plana edo fizika da B plana? Zakit, seguro zein den, bitako bat aplana den ere ezakit. Oso ondo, bai. Nik uste guaiena da entzutea, nahiko lukela ez, etorkizun baten banda bat hartu, gauzak landu. Nik uste hori dela gaurko gauaren helburua da jendea animatzea. Eta benetan esati ebitu, proiektu honekin jarraitu aurrera. Hori da gaurko gaua niretzako, azkenien jarraitu aurrera. Ze ondo. Hondarribiako jendie, zuek diozen bezala. Mila esker Txirrit, akto mesie. Eta oraintxe holtzara igoko da Txopet taldea, Power Trioa, Bilbotik datoz. Eta zuentzako, bigarren finalista hau. Txaloak eman, igotzen direnean, igotzen badira, igual beldurtu dira, eta ez dakipa. Bueno, zuekin Txopet. Joan beharra nora amaitu nora ezean korriko ametik kanpora noa.
esker, txopet gara Bilbotik, bale? Disfrutatu. Eta aurreratu, berai. Edo zute, bestela ez. Eskerrik asko. Ez da maiumana, Lasai. Abesti honek aste bat dauko, bale? Eta, edo zer gauza gertalik. Venga. Geldieko negin ezina, beti buru, bero harina, etortaitez, bide harina.
eskuak estu ditut. Ez zaitez ona hurbildu, eskuak estu ditut. Ez zaitez ona hurbildu, eskuak estu ditut. Ez zaitez ona hurbildu, eskuak estu ditut. Venga, urrengo abestia, eta azken aurrekoa, urrunean deitzen da, justo aste honetan ere atze dugu Spotifyn, hau badakigu aurretik ja. Orduan, bueno, espero dugu gustuko izatea bai, lasaiagoa da, behar dolde bai. pasa ondoren, ez dakit zer datorren, bizitza ondo bainetan, baina ez zer dute. Zure zaldakunea, aditarru gorrika, ardian, odolatan, zure
eskerrik asko, eta plazer bat izan da benetan, hemen egotea aukera hau izatea, eskerrik asko epaimakiari, teknikoari behai, benetan, plazer bat izan da, eskerrik asko. Bigozkillerak! Susto. Galduta da zudana! Bigozkillerak! Bidezataz gugana! Txopet, zuekin, txaloak, bai. Hau bairukote, Jon, Andoni eta Inigo, zorionak zuei ere. Energia gehiegi dauke gontxe momentu honetan. Ez dakit nola sentitu zarien oso ondo ikusi gatu, baina zuek nola sentitu zarete. Ez talako lehen aldia lehiaketa batean parte hartzen duzuena? Esperientzia pixka daukotzu, Ez dakit lehen da biziko lehiaketatik ona, zuek be diferente ikuste duzuen zuen burua, edo nola sentitu zarien. Hartu mikrofonoa, igual, zuri hartu. Autotuneaz be, ez dago ezki? Gabe. Bai, lehenko kontzertu izan zen bi azalden. Bai. Lehiaketa bat, Eta, nik agatan, zer lehenko kontzertu hasen, eta gaur ikuspia.
Aldaketa badago. Badago. Bueno, hori ere, esperientzia garrantzitsua da. Roka da zuen basea, baina autotunea ezinbestekoa da baita, ez? Bueno, aldaketak eta beste estilo batzuk eta beste formatu batzuk ere probatzea garrantzitsua da zuentzat. Bai, eske beldurgarik. Dago estereotipo handia katxarronen inguruan. Eta beste tresna bat da, gitarra bat lez, bateria, hotxa. Ausardiare erakutsi duzue, oina aste bete egin zenuten kantua, eta lehiaketa batean aurkeztea kantu hori ausarta da, ez da? Bai, gustoko dugu, pentsatu genuen sartzea setlist honetan, eta ni posik, Jendeare posik, ez da, kantu horrekin, nik uste baiez, ez? Bai. Bueno, zorionak hirukote, ia zer dioten gure epaimaikideek? Lorea, nola ikusi dituzu? Egia esan behar dut, Bilasaunden nik ikusi nituela, eta bueno, pasada bat izan da ikustea oin ere, eta askoz ere askeago, ez? Eta nik uste dut publikoak ere disfrutatu duela, beraz, nire aldetik zorionak ja, aldaketa hori ikusteagatik, eta gainera zu ere bai akatxarrito berria sartzen, eta ahotsari ere bai beti, ez? Beti pausu bat aurrera eta gauza gehiago egin nahian, hasi que, zorionak oso ondo. Julen, zer diozu? Neri, zorionak gustatu zait, batez ere hiru gauza gustatu zaizkit. Bat, oso talde itxura ikusi dizu dela, zuen ezakit horrela den, baina zuen artean rollo ona edo konpenetrazioa ikusi dut. Gero jarrera oso ona azaldu duzu ere bai, eszenatokian, oso benetakoa zen zerbait egin duzuela iruditzen zaigu, hori ikuste orokorrean. Eta gero, igual gehiena, volumenak enduko bagenu ere bai, transmititzen duzutela pila bat. Eta hori ez da ensaiatzen eta hori egia esan ez da errestopatzen ere ez. Oso ondo, Izaro, zer gehiago nahi dauzu esan? Bai, super gustora egon garela entzuten benetan, eta oso zirraragarria da topatzie gauzak benetan mugitzen zaituenak, eta zorionak ze izen da gaur puntaza bat, zuek ezagutzea, benetan. Txopet, mila esker, zorte hon, ia zer gertatzen den. Eta orain Xanderren txanda izango da, dena prestatuko du, eta berarekin utziko zaituet. Atxabaldatik dator, 16 urte ditu, hiperpopa egiten du, eta zer esana emango du seguru. Zuekin Xander. Ni naizela errudun bakarra, kontrolagatzen ari dena. Ni naizela errudun bakarra, kontrolagatzen ari dena. Ispiluan izuten nauena, nire beldurrik handiena. Ni naizela errudun bakarra, kontrolagatzen ari dena. Ispiluan izuten nauena, nire beldurrik handiena. Nire beldurrik handiena. Samaztunena burua guztiz itzalita, zuzaraia ez dagoena, sistemaren errore arruntena. Zer esango nuke ni buruz, begiratzen nauzunean zure begia estuz. Ez duzu inoiz aldatu, zer egingo nuke orduan ez badekin non galdu. Garen biro galduta, zola biatuta, ezintasuna jaten gaitu. Orain badakit azkenean zer egingo dut esnatzean, korrikan hemen geratuko naiz. Zure hitzek aiolan sartzen naute, zure kaiolan sartzen naute. Kontrolik gabeko sentipenak, zirrara galdutako bibegiek. Garrasik hasi dira, baina hor geratu naiz, utxin dago ala geratu naiz. Zera errudun bakarra, kontrola galtzen ari dena. Ispiluan izuten nauena, nire beldurrik handiena. Nire beldurrik handiena. Zuzaraia ez dagoena, burua guztiz itzalita. Zuzaraia ez dagoena, sistemaren errore arruntena.
kezkatu ez dudanean, seriean fabrikatutako robotak bihurtze, sistema gutatzaztu egin dela aitortzean, barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Sistema gutatzaztu egin dela aitortzean, barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Sistema gutatzaztu egin dela aitortze, arnea zentaizetan, zuzalde urdu, hain zuzurte zeusinak egiten nahi du. Zergatik naizen matu ez dut ulertu, azkenean hemen dagoela badakizu. Eyeliner metrokoa eia kauza estupor, gainean dagoela hemen desorela dago, baina azkenean hemen dagoela dakizu, baina zuela badakizu. Mundu ondara ekarri nauterik eskatu ez dudanean, seriean fabrikatutako robota bihurtze, sistema gutatzaztu egin dela aitortzean, barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Sistema gutatzaztu egin dela aitortzean, barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Barnean piztez zainaia beste lekura. Mundu ontara ekarri nautenik eskatu ez dudanean, seriean fabrikatutako robota bihurtze, sistema gutatzaztu egin dela aitortzean, barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Barnean piztez zainaia beste lekura joatea. Sistema gutatzaztu egin dela aitortzean. Zer moduz? Ondo, pasetan letria astu jat, bale? Baina ez da zer gertatzen. I'm just a fucking kid, I'm just a fucking kid. I'm just a fucking kid, ez dakiz zer eginik, ez dakizu zer dakiz, zuri begira beti, arkezu pentsatzerik, besteetan ez ezik, zer pentsatuko dute, zer pentsatuko dut. I'm just a fucking kid, ez dakiz zer esanik, ez daukat zer eginik, ez baitaukat ahotsik, zelan joan bide, zelan pentsatu hori, hainbeste zer eginik, ta asperturi betik. Ta asperturi betik, ta asperturi betik. Jende sorta, hoa erabiltzen ez dakiena, ta ni horietan lehena, klubeko bazkiderik zaharrena, impulsibitatean nire gorputzan mugitzen duena, pentsatzeko gaitasunak entzen didana, eta ez dakidana, zer egingo dudan arratxean, itza sortzen ditut izugarrizko erraztasuna, 16 urtekin ez uzten ditzen lurra, ez uzten ditzen lurra, ez uzten ditzen lurra, ez uzten ditzen burua. Ezin munduarekin ez dago konexioa, ezan nire errua, agian ez dunak konexioa, zer dago konexioa. I'm just a fucking kid, ez dakiz zer eginik, ez dakiz zer dakiz, zuri begira beti, argiztu pentsatzerik, besteetan ez ezik, zer pentsatuko dute, zer pentsatuko dut. I'm just a fucking kid, ez dakiz zer eginik, ez daukat zer eginik, ez baitaukat ahotsik, zelan joan bide, zelan pentsatu hori, hainbeste zer eginik, ta asperturi betik. Ta asperturi betik, ta asperturi betik. I'm just a fucking kid. I'm just a fucking kid. Ez dakizu zer daki, ez dakizu zer egin, zuri begira beti, argiztu pentsatzerik, besteetan ez ezik, zer pentsatuko dute, zer pentsatuko dut nik. I'm just a fucking kid, ez dakiz zer eginik, ez dakizu zer daki, zuri begira beti, argiztu pentsatzerik, besteetan ez ezik, zer pentsatuko dute, zer pentsatuko dut nik. I'm just a fucking kid, I'm just a fucking kid. Ta asperturi betik.
Bueno, aprobetxauko water break hau. Eskerrak emutiko, gaur etorri sarien honen guztioi, lagunak, familia, eta beste finalistak ikustera etorri sarien hoi. Eta, bueno, oso posik nagoela hemen egotiagatik, eta segi ondo pasetan. Ezo gure piztu, itzalita, ezo nahi berriztu, metalkin hilda, promesak aurkeztu, lotuta. Ezo gure piztu, ez daukat indarra, ezo gure piztu, itzalita, ezo nahi berpiztu, metalkin hilda, promesak aurkeztu, lotuta. Ezo gure piztu, ez daukat indarra, ezo nahi berriztu, zertako izango naiz, ezo nahi osartu, begiak ekokia, zertarako esan dut, ez badauko esanak, ezo gure piztu, ez daukat indarra, zer esan nahi du biziak, nidea gutxien ez izan dira urriak, iritsiz berandu ya todos los días, esnatu naiz pozik, creía que tú estarías, y me dirías, maite lasai dena ondo joango dala, azkenien aldo zura badakizuia, baina ingoan ideiak sinestezinak dira, ezin diot abre egin honi orain, maite zaitut hitzak, las escucho poco, maitasuna adierazit se vuelve un circo, nere barneko txak se vuelven eko, ez dute gora aldatu nahi desopeko, ezo gure piztu, itzalita, ezo nahi berriztu, zertatik hilda, promesak aurkeztu, lotuta, ezo gure piztu, ez daukat indarra, ezo nahi berriztu, zertako izango naiz, ezo nahi hor sartu, begiak bekotia, zertarako esan dut, ez badauka esanak, ezo gure piztu, ez daukat indarra, quiero que dispares, ya estoy cansada de escuchar verdades, entzun nere izlara, sobre el aire, ya estoy cansada, entzun nere gana, entzun ez aukada, que de que lo sabes, pero ez duzuerantu, esan gabe hitza isotzen dut hori hartu, ez du nahi lokartu, de sobra limpetu, creo que esto no es bueno para mi espíritu. Ezo gure piztu, itzalita, ezo nahi berriztu, metalkin hilda, promesak aurkeztu, lotuta. Ezo gure piztu, ez daukat indarra, ezo nahi berriztu, zertako izango naiz, ezo nahi hor sartu, begiak bekokian, zertarako esan dut, ez badauka esan, ezo gure piztu, ez daukat indarra. Izaerarik ez daukat, izaerarik ez daukat, kopiatutakoana, izaerarik ez daukat, izaerarik ez daukat, bera, izaerarik ez daukat, izaerarik ez daukat, kopiatutakoana, berdin da urdina bara, pantalla jaten hau, izpilua ez bada, ez esan emozoa dala gogoratu, nik ezanak izkaldi zaine, ez du goganik izan, asoratzen hau nire zeina, pilatu ditut izenak ezakitzen mazen, depiritzeko gogaia, baina eteten hau iraiak, hemendik irten dakoan berriz saiatzeko, zer egingo nuke, begiak izterakoan inaitzen nire mustroa, zer esango nuke, zaratzekoan ahoak pentsatzearik, eta barnean hotxak daukan gutu, eta barnean hotxak daukan lotu, oiuak askatzeko naia sentitzen du. Hortan ez pentsatzeko, nenaiak asetzeko, sentimendu
zaukat kopiatutakoa gana berdin da urdina dara pantalla jaten hau Dispilua heldu albara ez esan emozoa dara gogoratu nik ezanak fiskal izaine Ez du goganik izan azoratzen hau nire zina pilotu ditut izenak ezakitzein nazen Definitzeko gogaia baina eteten hau igarak hemen dikiten dako Berri zaiatzeko ireia Berri zaiatzeko ireia Izaerarik ez daukat Bueno, ja, amaiera eratzen, bastante gantzautan hauela, ikuste oso, baina, bueno, hondikan, hemen gauz. Así que, mega, geratzen diena, ba! Denbora aurrera doa, denbora aurrera, denbora aurrera doa, nien aiz ulertzen, aurpegiari negarra koloreak entzen, sumina dago nire burua alazantzen, eroso nago nire existentzia zaetzen, denbora aurrera doa, nien aiz ulertzen, aurpegiari negarra koloreak entzen, sumina dago nire burua alazantzen, eroso nago nire existentzia zaetzen. Sartzeak ez du bizirik bermatzen Postatuna zaila da ez bazaizu tokatzen Nire bihotzeko zatitxoan nabil batzen Zuk hautsitakoak ez baduzu gogoratzen Ispiluari ez dakit limitea jartzen Gustatzen ez zaizkidan gaiak ez du jorratzen Ikasi beharko nuke apur bala zaitzen Ez naiz eurituko nire zintasunak sortzen Zatuten moduz duzure talur nire buruko emaitza bakarra zagatu Ninaua naturik baina naiz dezagertu Egia esan ez ziko nuke luzatu Denbora dela nire bortitzena Ez dutu izango denik guztietan lehena Bizina espaniko hitzean ta nire azlena Aldia egoera kontrolpean daukatena Ulertzen aurpegiari negarra koloreak entzen Sumina dago nire burua alazaratzen Eroso nago nire existentzia zaetzen Ispiluan izutzen nauena Autotunean nire burua gorde duena Denbora gabe geratzen dena Bere burua ulertzen ez duena Denbora aurrera Bale, hontxe ja amaitzeko bat danok jakingo zuena Azkenien hemen lehiaketan gehixen entzun da abestisa izena Así que hemen txe zuekin azkena eta niri gehixen guztan jaten abestisa Hemen, bele beltz Zure paltak sartzen naunik aiolan Bele beltzaiz
naiz Iunpetan Koloretan Zure faltak sartzen amikaiolan Bere bezain zituzten hau argiak Iunpetan ikusi ezin harimak Koloretan sartzen dut nimalkoak Zure faltak sartzen amikaiolan Kontrol falta sufritzen dut inoizen nahi sentitu hainbesteko zure talur Eta aitortzen dut ezin dudala garaiz heldu Zer esango nuke ez banago ez da ere Ederetza izan da ez dago lekuan niretzat Arraro sentitzen zeun aldatzeko Larritzen hau nire urduritasun faltak Nire munduak sufrituz hondamendiak Bere bezain zizuten hau argiak Iunpetan ikusi ezin harimak Koloretan sartzen dut nimalkoak Zure faltak sartzen hau nikaiolan Bere bezain zizuten hau argiak Iunpetan ikusi ezin harimak Koloretan sartzen dut nimalkoak Zure faltak sartzen hau nikaiolan Bai, hola. Hola. Zorionak, Xander. Ze ondo. Ia Xander zaleak, nun dauden? Pankarta da guzti, zer gartzen dago? Haupa Xander, eta gero? Batxi, txulora, baina anaia ez. Finala, bale. Batxi, ez dut ezer ulertzen, baina, bale. Oso ondo. Xander, zure lehen da biziko emanaldia da? Bai. Logelatik ona, txirritx bezala. Zelan, ze modu sentitu zara? Gogotxu olakoak egiteko edo? Bueno, probat urde ninguen letri astu jat, hautza bai asko itxonaz, baina, bueno, ondo pasau dut, hori dala garrantzitsuena. Hiperpopa jorratzen dozuzuk, ez da ohikoena, igual Euskal Herrian oraindik badago, ez da? Zelaia nahiko zabala da eta aprobetxatzeko aukera be. Bueno, baina, tope kartiagatik zehose berrixa eta horre delta proiektua defendatzera nator. Gainera, esan dugu, logelan idatzitako eta sortutako kantuak dira, smartphonea izan da zure instrumentu bakarra? Bai, smartphonea eta aurikular batzuk eta aplikazio marabilloso bat. Wow. Bueno, horregatik ere, meritua eta txalo bat, ez da? Hori ere, aipatu beharra dago, Irukote. Hau ere nobedadea da, ez da? Ez dakit, mugikorra hartu eta kantuak sortzearena. Loreak zen bai, ez da? Ondo. Guretzat izan dago pari bat, hemen gaur bizi zen dugune, benetan marabila bat, zara titaniozkoa, eta unkituna azpila bat hemen goizen, ikustearen hau hain berri eta zu hain gazte, eta ez auki prisarik, baina ez gelditu, eta ongietorri gurera eta laguntzeko gauzela hemen, eta benetan zorion. Julen, nola ikusi dozu, Xander? Bueno, flipatu egin dugu, gainera, kontuan izan behar dugu hori, smartphone batekin egin dituzu kantak, zure logelan, eta lehenengo aldia da eszenatoki batean zaudela. Ez dakit, hori ez badiguzu abisatzen ez genuke inoiz esango, eta niri gustatu zait batez ere zenbat gauza kontatu dituzun, zure ikuspuntutik eta duzun adinarekin zenbat gauza esan dituzun, eta kantatu diguzun guztia. Zerrik asko. Ez, bakar gehitu nahi nuen zenbat gauza esan dituzun, zenbat gauza dauzkazun esateko. Eta orduan, hementxe gaudea izarok esan duen bezala eta zorionak. Plazer bat izan da. Bueno, postik ez da, Xander. Mila esker, zorte hon, zuri ere, eta gero ikusiko dugu elkar, agian, mila esker, Xander. Oso ondo, Gasteiz, oso ondo ari zarete, Bueno, azken finalista falta da, eta azken finalista gainera sari bat jasoko du gaur, hori badakigu, ez dugu sorpresarik hartuko. Itaka prest, laizter iritsiko dira, eta bereekin utzeko zaituztegu.
guztiekin lerroken artean. Mundu berri honetan Danak Lagun esan belarrira Nondik atorri zerren dizira Lagun esan orpegira Guzti gauden izalei begira Lagun esan belarrira Nondik atorri zerren dizira Lagun esan orpegira Guzti gauden izalei begira. Lagun esan belarrira, nondik datorri zerren diztira. Lagun esan aurpegira, guzti gauden itzalei begira. Lagun esan belarrira, nondik datorri zerren diztira. Lagun esan aurpegira, guzti gauden itzalei begira. All is good, all is fine. Today my mind decided that I am a piece of shit. Why I pick up when everything should be good? Maybe I'm sick or dumb, but anyway. I'm 17, I'm young, I'm living the best time of my life. I should cry out loud, feel loud, dying. I'm 17, I'm young, I'm living the best time of my life. I should cry out loud, feel loud, dying. Hey little boys, can you shut up? I am taking an exam that is going to decide my whole life. But anyway, I'm 17, I'm young, I'm living the best time of my life. I should cry out loud, feel loud, dying. I'm 17, I'm young, I'm living the best time of my life. I should cry out loud, feel loud, dying. I'm sick of you. You're a failure. Nobody will love ya. 'Cause you're ugly and a faggot. Narcissistic. That can't even know what you want. Please shut up. I'm 17, I'm young, I'm living the best time of my life. I should cry out loud, feel out of time. But anyway, I'm 17, I'm young, I should be living the best time of my life. But I am crying the loudest I can. But anyway. Eskerrik asko danai. Mila esker. Berrilla da gaina.
two faces taking no stop it. You wanna like this, please, who you are. Please, who you are. Shout, no, it's too loud. Run, no, too slow. Breathe, no, it's too late. The sun on the moon are playing a game. Time is up for us now. Flowers dying, the sun is down. Stars are crying, the sound is loud. I can't let you in. Game over. Come on, we are getting high. Sorry, I can't even drive. Breath I started straight. What am I doing? I don't know who I am. Come on, we are getting high. Sorry, I can't even drive. Breath I started straight. What am I doing? I don't know who I am. Cherry lipstick all over me. I'm drowning your smoky eyes. I think I hate everyone. I hate everyone. Put your fake mask on and smile. I'm falling on the school all over again. Now I'm on the block of the beginning with no dice. Time is up for us now. Flowers dying, the sun is down. Stars are crying, the sound is loud. I can't let you in. Come on, we are getting high. Sorry, I can't even try. But I started to what am I doing? I don't know who I am. Come on, we are getting high. Sorry, I can't even try. But I started to what am I doing? I don't know who I am. Come on, we are getting high. Sorry, I can't even drive. Red eyes starting straight. What am I doing? I don't know who I am. Come on, we are getting high. Sorry, I can't even drive. Red eyes starting straight. What am I doing? I don't know who I am. I don't know who I am. Bueno, urrengo kanta jo baino lehenuo eskerrak nahi dugu eman. Gu hemen egotia posible induen da nahi. Hemen zaudesten da nahi. Benetan. Bueno, urrengo kanta, maketa lehiaketa aurkeztu genuna da. Ekaitza. Eta pixka atola lasaio da. Instrumentu aldatzen ditugu ikusten zen bezala. Jose, bateria jotiaz aparte. Ikusten zen bezala, saxofoia joko. Hola, hemen pixka lore botatzeko eniko ez ditu bakarrikan. Bateria joko, baina bajoa joteu eta gitarrare joteu. Aranek gitarra joteu inor baino beto. Pianoare bai. Eo zer gauza. Ni gauza puskatzea ditut ikusten zen bezala. Tanta liberan inon ikuse zin izan elektrizitatea bezala azkar doa naegan bide bakar bat finkatuta iluntasunean argi izan gaueko izaren antzera
Iargia noiz aterako zain, itxaiten duen astro galdua. Zer polita dena izaren soinuan, bain dira azpitik aitzea, bai. Haize izan nahi dut, baina beldur naiz haizeak aitz bihurtzea. Izan gaitezen, bata bestearen oksigenoa. Hasi afinatzen, korrika noa eta ez dakit nora. Milaka bide, inork ez du ematen ona. Zegan egiten ez dut txuria, ez dut izan nahi. Saiatu gabe amore ematen arima, iltasunean argi izan, gaueko izaren antzera. Iargia noiz aterako zain, itxaiten duen astro galdua. Politaren izaren soinuan, bain dira azpitik aitzea, bai. Haize izan nahi dut, baina beldur naiz, haizeak aitz bihurtzea. Bestearen oksigenoa. Hasi afinatzen, korrika noa eta ez dakit nora. Milaka bide, inork ez du ematen ona. Milaka bide, inork ez du ematen ona. Ekaitzan dena puskatu arte. Txalo bat, Josei Mese, saxoakin.
Bueno, horrengo kanta da, Gaztea Maketa lehiaketan de bai, aurkeztu, guri kantu horrekin aurkeztu iguet. Eta, ja hemen digan aurrea dantzan. Gaurko eguna beste ederkina izango da mundu aldatzeko gogorik gabe. Monotonía utxonetan gaude murgilduta irauten saiatzen. Beste ahots egin behar duguna esaten isildu nahi ditut une batez. Ohera joan irudimenak egin dezan jolas ametxetan bakarrik angera. Amestu dezagun. Amestu ezak gauez askatu gaitezen. Ez ditut mendireak kendu nahi esnatzean aurkituko dudanaren beldur. Oeko babesa askoz nahiago dut esna jaso baititut hainbat gezur. Ikikatik bideratu gaituzta itzulora amets guztik lapurtu izigute. Ohera joan irudimenak egin dezan jolas ametxetan bakarrik angeratzen. Amestu dezagun egunez askatu gaitezen. Amestu dezagun ametxetan bakarrik gerazke azo bezagun burua. Joan gaitezen Hogwartsetik Narniara astu dezagun mundua. Amestu dezagun askatu gaitezen. Amestu dezagun gauez esnatu gaitezen. Amestu dezagun. Zerbait kontatu dit, aldea bezain askizoa zela egan. Iraganak erakutsi zidan, gertatuko zela bizia. Ibilasuna gutaz menderatzen doa, korrikaian arretik gogoratu nitaz. Utsi gaita ditugu ari guztiak, nahi bihurtu ginen biztiak. Biztiak! Biztiak! Baino orain azkarra doa nahi, itzalak baino azkarra doa nahi. Baino orain azkarra doa nahi, zure gezurrak baino azkarra doa nahi. Baino orain azkarra nahi, zure baino azkarra doa nahi. Bere izeneko bezak bat duzu ere.
ikusten gure begietan, zure espainietan baino, gogoratu gure momentu horietan. Biztia bihurtu nahi baino zu gehiago. Biztia! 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 Baino orain azkarragoa naiz, talak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, zure kontu baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, arrela zure baino azkarragoa naiz. Bai, eskerrik asko! Azkena da, honekin bagoaz! Baino orain azkarragoa naiz, talak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, zure gezurrak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, zure gezurrak baino azkarragoa naiz. Bestia! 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 Mila esker bena etortzea dira nahi. Itaka, zorionak, haupa zuek. Ei, zuek ere, hementxe jarraitzaile asko badituzue, Xanderren pankarta handiagoa zen, baina ikusi dut pankarta txiki bat, Itaka winner of Gaztea, hola, international, oso ondo. Zer moduz, laukote, hartu mikrofonua, bai. Ondo. Ondo, hartu arnasa, Hartu arnasa, baten entzun duzat, baita. Bueno, zorionak, lehendabizi entzulen saria jaso duzuelako, hori ere sari ona, ez? Hombre, publikoaren babesa baduzue behintzat. Bai. Eta, bueno, betiko galdera da, baina pentsatu duzu ezer egin diru horrekin, diru desente da, Bai, bueno, nesu zuk erantzun. Ez, ja, jende bateria eskatzen ibilegean, bat guri erosiko dela. Saiatuko behintzat. Bueno, elkarrezketa batean, esan zenuten, begiz jota zenutela maketa lehiaketa, eta iritsi zarete eta finalera eta saria jasota. Oraindik beste sari bat jasotzeke, agian, ez dakigu. Zuek asmoak ja badituzue eta aurrera iteko gogoaz, badukotzu beste asmorik urrengo etorkizunean, ze pentsatu duzue? A ber, guk etorkizunen nik uste disko bat akaula pentsauta, oso ze solidogo bezala genekan pentsauta. Bueno, jendea pozik. Gainera, bueno, esan behar da, momentuz, ez dakit oso gustora sentitu zaien, nik oso ondo ikusi zaituet, baina nahiko final aurreko egunak nahiko kaotikoak izan omen die. Danok elkartzeko... Kontatu, zer gertatu da? A ber, mira, Madrilen bizi naizela. Madrilen bizi zara. Orduan, ni atzo gauan etorri, eta gaur izan ensaiatu deu, eta jodeu, eta ondo pasa dut, eta jazta. Ba, meritoa zuena. Bueno, irukote, zuek, zer diozue, Itaka? Zer esan eman dau, Azken aldian, Itaka asko entzudot, ez da? Bai, super gustora egon gara hemen goiti, gainera, ni azken aldixen kriston denbora pila pasatzen aben nire bandakin, eta ikuste diezuek hain posik elkarren artien, ikuste dela gauza politenetariko bat musikak emon aldotzuena, dela zuen arteko harreman hori, kriston roiazoa deko zue, kriston jatortxuek zarie, jarraitu tope, zebenetan oso guai, oso guai. Eta oso gazteak ere bai, Eskerrik asko. Jule, ez da diozu zen. Izarok esan duena pixkat. Osea, zuen arteko rollo on hori kontagiatu zaigu eta bueno, gainera ikusten da ibilizaretela instrumentuak aldatzen, baduzuela jakin min hori edo, bueno, baduzuela probatzeko hori eta
Ba, berdin, zorionak jasotako sariagatik eta segi horrela. Eskerrik asko. Eta publikoari ere zorionak, Beroa eman duzu, oso ondo. Eskerrik asko publiko guztiai, honen asazte. Publikoa oso ondo, amarrekoa gaur publikoarentzat, hau bazuek. Bueno, finalisten lanak, zer gertatzen da? Zer? Ai, batematek zerbait esan nahi dau. Ez, bale. Bueno, ez dut harrapaten. Hemendik ez dut ezer entzuten, niri ez dut ezer ikusten, niri olakorik ez egin, mesedez. Bueno, listo, esan dakoa, finalisten lanak eginda, orain zuen txanda da, zuen lana gogorrena da nire ustez, irukote, zoazte nahi duzuen tokira eskina batera, pentsatu ondo, eta, zuen eskerretara juz daitezte, bale? Julen Izaro eta Lorea badoaz, eta ikusiko dugu, zer erabakitzen duten, itakari eskerrik asko, laukote? Zuei. Mila esker. Eta zuei, esango dizuegu, itxoiteko pixkat, beraiek erabaki hartu arte behintzat, hartu tragotxo bat, lasai, goxo, eta bueltan gara, laizter bueltatuko gara. Bueno, hementxe gaude berriz ere, emaitzak baditugu dagoeneko, baina goratuko ditut sariak, bale? 3 sari banatuko ditugu gaur. Entzulen Gazte Bizitza saria 2.500 euroko saria da. Arrobia saria oso polita disketxarekin lan egiteko aukera emango duen garaikurra. Eta sari nagusia 5.000 euroko saritzarra. Hasiko gara, ja da badakigunez, entzulen saritik, bale? Eta saria emateko, igo dadila, Xabi Donzel, Gazteako koordinatzailea, txalo bero bat berazak. Itakerrei esango ziet, animatu, txaloak forte, bale? 2022ko entzulen Gazte Bizitza sariaren irabazlea da, Itaka taldea, Arantza, Eneko, Josune eta Leire, zatoz, tenun zauze, igo estenatokira. Orain bai, zuena da garaikurra, Zerbait esan nahi duzue? Nik uste dana esan da, eskerrik asko botatiko dana, eskerrik asko gurekin zabetzen danak, eta jodurren arte. Oso ondo. Haupa, Orio Zarautz Connection. Eskerrik asko laukote. Arrobia saria banatuko dugu orain, oso polita disketxak emango duen saria esandakoa, horretarako igo dadila Elias, oso politako Elias. Kaixo, txaloak. Eta 2022ko oso polita disketxeak emango duen arrobia saria da Xanderrentzat. Ai, unkituta dator Xander. Ze polita. Alpa Xander, zorionak. Unkituta erabat, torri. Bueno, zerbait esango duzu? Bai. Gurotemon eskerrak, nire aiztan hausixei, dielako indabiena posible ni menegotia. Orduen, eskerrik asko. Zebelita, Xander, zorionak. Oso polita, disketxearen eskutik, bere EPA entzunal izango dugu. Eta sari nagusia falta zaigu. Urduri zaudete? Gazteiz bai, ez? Bai, batzuk bai, urduri. 5.000 euroko saria banatzeragoaz. Eta horretarako igoko dira gure epaimaikideak. Lorea Argarate, Julen Idigoraz eta Izaro Andres. Falta da, bai. Zentzot, oztu jatzuela. Listo.
Eurek erabakita, badugu irabazlea. 2022ko Gaztean maketa lehiaketaren irabazlea da... Txopet! Nundau Txopet! Aupa Txopet! Aupa Irukote! Bueno, zerbait gehiago, bezango duzu. Jon, venga, urreratu mikrora. Azebez, ama, gure amei, bai, kaixo. Eskerrik asko guztioi, epaimekediari, bai. Haula hostia da, ez dakit. Gutzako garrantzitsua eta aurrera egiteko gogo askorekin egia esan da. Ilusio handiagaz, bai. Eta, jo que se... Bihar lanera, osea, fijo, osea, berdin. Bueno, gaur igual luzatuko da pixka. Bai, luzatu da, pixkat bai, seguro. Así que, mi esker, guztioi, urrengo arte, bale? Eskerrik asko. Disfrutatu zariaz eta izango dugu elkarren berri seguru eta zuen musikaz gozatzeko gogotsu gaude. Mila esker etortzagatik, partartzagatik eta begira, sari nagusia zuentzako. Bueno, gure partetik besterik ez, zorionak denei, finalistei eta irabazlei, eskerrik asko lehiakidei baita ere, parte hartu duzuen guztioi, badakigulako jende asko izan dela, ere maketa bidaltzen eta eskerrik asko, Epaimaiari, Izarori, Juleni eta Loreari, mila esker, Irukote, eta Gazteako lantalde osoari ere bai, batzuk hemen lanean ari dira, beste batzuk suporta ematen, apaneskak, eta eskertzen da. Jimmy Jazzi ere bai, mila esker, oso gustora egon gara, oso goxo egoten gara beti Jimmy Jazzen, eta oraingo honetan ere ez da salbuespena izan. YouTubeko ikusentzulei ere, eskerrik asko hortxe egoteagatik, eta publiko zoragarri honi, haupaz zuek, mila esker, asko gozatu dugu zuekin, mila esker. Eta datorren urtean ikusiko dugu elkar, agian bai, agian ez, baina ondo segi bitartean eta segi dezala musikak protagonismo hartzen, behintzat Gaztean bai. Mila esker danoi. Agur. Gaztea.